Egunon, Euskal Herria Bildu etorri da gaur Aldundiak egingo duen omenaldira, hain zuzen ere uste dugulako herri honetan ezinbestekoa dela bakea bilatzea. Baina bakea oinarritu behar da beti egian, egia osoan. Eta egia jakindakoan orduan ikusi nork sufritu duen eta horri egin omena. Eta hain zuzen ere egia osoa ez dagoelako barruan, Euskal Herria Bildu egongo da barruan eta kanpoan egia osoari fidelak izan behar gatzaizkiolako. Eta biktima guztiak, sufritu duten guztiak, omendu behar direlako.